Hemen pertsona ezin da neurtu, diruaren arabera. Asko atzean geratuz gero, ezin da egin aurrera. Gizaki egiten gaituen hori, bizitza da ez papera, denok osatzen dugu mundu hau, inorrez dago sobera. Voluntariotza sare sendo bat, goizetik eta gauera. Kezka ardura ekintzailetza eraldatzaile jarrera. Zuek egiten ari zarete garaizailotan gainera. Askok nahi dugun biharko mundu berriarentzat harrera.